Martxan daude dagoeneko Gasteizko San Frantzisko Elizako eraberritze lanak. Halaxe jakinarazi du astelehen honetan Gogora Institutuak. Martxoak 3ko sarraskia suertaturiko eraikina orainmenezko zentro bilakatu nahi dute, baina ez da 50. urteurrenerako prest egongo. Telatua konpontzen eta inguruko sasiak kentzen arituko dira lehenbizikoz. Donostiako La Sirena aterpetxea urte osoan zehar irekita mantenduko dute. Udalak gazteentzako aterpetxe hau izateari utzi eta aurrerantzean harrera eta gizarteratze zentro gisa erabiliko dutela ezagutarazi du hiriaren errealitate sozialari erantzuteko aburuz. Azken hilabeteotan, poliziak kale egoeran zeuden pertsonak lo egiteko erabiltzen zituzten bi eraikin desalojatu dituzte. Martuteneko San Agustindarren Institutu Zaharra eta Herrerako auzoko pabilioi bat. Gizarte eragileek desalojo horiek migratzaileen aurkako ikuspegi kriminalizatzailea dutela salatu izan dute. Eusko Jaurlaritzako Osasun Saileko arduradunek eta Osakidetzako buruek Eusko Legebiltzarreko Osasun Batzordean hitz egin dute astelehen honetan, iraungitako txertoen aferaren harira. Alberto Martínez sailburuak 173 kaltetu daudela jakinarazi du gaurkoan, pertsona kopurua murriztu duelarik. Hala, 21 neurri jarriko dituzte martxan halako egoerak ekiditeko, baita kartilla digital bat ere, eta 1,5 milioi aurrekontua ezarri dute plana egikaritzeko. Gabon guztioi eta ongi etorri otsailaren 16ko albistegira. Euskal Herriko torturatuen sareak agerraldia egin zuen pasaden larunbatean Eibarren. Estatuko biktimenganako aitortza eta erreparazioa eskatu zituzten bertan. Euskal Herriko torturatuen sareak Espainiako estatuko segurtasun indarrek Euskal Herrian tortura modu sistematikoan erabili dutela salatu du larunbat honetan Eibarren eginiko agerraldian. Hortaz, aitortza ofizial eta kolektiborako lege berritua eskatu du Euskal Autonomia Erkidegorako. Sareak adierazi du 5.000 kasu baino gehiago daudela dokumentatuta eta orain dela garaia torturaren aitortza, egia eta erreparazioa bermatzeko urrats eraginkorrak emateko. Sareko ordezkariek gogorarazi dute urtebete igaro dela Donostiako kursalean taldea aurkeztu zutenetik eta azpimarratu dute tortura ez dela iraganeko kontua, baizik eta oraindik behar bezala aitortu eta erreparatu gabeko zauria. Haien esanetan, bizikidetza demokratikoa eraikitzeko oinarrizko abiapuntua da egia aitortzea, eta horretarako instituzioen konpromiso argia behar dela nabarmendu dute. Eusko Jaurlaritzari estatuko biktimen aitortzarako Euskal Autonomia Erkidegoko legea berritzea eskatu diote, epea zabaldu eta aitortza eta erreparazio mekanismo integral bat bermatzeko. Era berean gehitu dute milaka izan direla Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan tortura pairatu duten Euskal Herritarrak, eta gehienek oraindik ez dutela inolako aitortzarik jaso. Bestalde, Nafarroako gobernuari ere eskaera egin diote 1960tik 2011 bitarteko kasua jasotzen dituen 16-2019 foru legea oinarri bezala hartuta, frankismoan eta trantsizio garaian gertatutako torturak ere aitortu daitezen. Azkenik, Euskal Herriko torturatuen sareak azpimarratu du aitortzaren garaia dela eta prozesua ezin dela gehiago luzatu. Gainera esan dute, egia, justizia eta erreparazioa oinarri izango duen etorkizuna eraiki nahi badugu zergaitik torturatu gintuzten argitzeko garaia dela. Sareak adieraztea nahi izan du erronka nagusia tortura politikoaren impunitatearekin amaitzen dela, eta horretarako instituzioen erantzun publikoa ezinbestekoa dela. Bertan bera utzi dute Iruñean Merkader kaleko 18. zenbakian ezartzea aurreikusiriko pisu turistikoen proiektua. Bizilagunek eta etxebizitza sindikatuek erabakia txalotu dute. Bidaurre Group enpresak Iruñeko Alde Zaharreko Merkader kaleko 18. zenbakian etxebizitza turistikoak egiteko asmoa bertan bera utzi duela jakinarazi du Iruñerreko etxebizitza sindikatu sozialistak. Eraikinak 11 etxebizitza ditu eta alokairuan bizi diren maizterak kaleratu nahi izan zituzten pisu turistiko bihurtzeko. Zenbait bizilagun joan egin ziren, baina beste batzuk geratzea erabaki zuten, eta salatu dute enpresaren aldetik jazarpen praktikak jasan dituztela, besteak beste, obra hondakinak atarian uztea eta igogailua ez konpontzea. Urtarrilean enpresako jabe Fernando Bidaurrek gutun bidez adierazi zien plana bertan bera uztea erabaki zutela, jasotako presioaren ondorioz. Sindikatuak garaipentzat jo du erabakia eta nabarmendu du auzokideen antolakuntza eta elkartasuna funtsezkoak izan direla.
Halaber, Iruñeko udalari eskatu diote dagoeneko emandako lizentziak baliogabetzeko. Absolbitu egin dute Donostiako parkin batean ustez sexu erasoa eginiko gizonezkoa. Epaileak biktimaren testigantza ez du nahikotzat hartu. Donostiako bulebarreko aparkaleku batean emakume bat ustez bortxatzeagatik auzipetutako gizona absolbitu egin dute. Epailearen arabera, biktimaren deklarazioa ez da nahikoa izan errugabetasun presuntzioa indargabetzeko. Ustezko erasoa 2021ko urrian gertatu zen eta epaiketa iazko azaroan egin zuten. Fiskaltzak 7 urteko espetxe zigorra eskatu zuen akusatuarentzat. Hala ere, epaiak jasotzen duenez, biktimaren deklarazioa bere horretan ez da nahikoa izan errugabetasun presuntzioaren printzipioa gainditzeko. Epaimahaiaren iritziz, salatzailearen kontakizunak sinesgarritasun falta du zenbait puntutan. Bereziki, akusatuari aparkalekura laguntzearen eta komunera harekin batera sartzearen arrazoiei dagokienez. Era berean, salaketa hilabete eta erdi geroago aurkezteak segurtasun kameren irudiak eskuratzea eragotzi duela azpimarratzen du ebazpenak. Ondorioz, epailearen arabera ez dago akusatua zigortzeko behar besteko frogarik eta absoluzioa ebatzi du. Labek agerraldia egin du gaur Bilbon gutxieneko soldataren inguruko hainbat datu ezagutarazteko. Bertan izan da Xabi Alo. Lab sindikatuak agerraldia egin du astelehen honetan Ipar Hegoa Fundazioarekin batera eta bertan Hego Euskal Herrian gutxieneko soldata minimorik ez edukitzea langileengan duen eragina aztertu eta ondorioak plazaratu dituzte eta Lab sindikatuak esan du argigarriak direla emaitzak, esate baterako 5 langileetatik batek 1.500 euroz azpiko soldata daukalako, beti ere gizarte segurantzaren erregimen orokorrean eta etxeko langileen erregimenean aztertutako kasuetan. Ipar Hegoa Fundazioak Euskal Herriko Unibertsitateko Ekonomia eta Kudeaketa Sailarekin egindako ikerketan ondorioztatu du 5 langileetatik batek 1.500 eurotik beherako soldata daukala. 1.500 euroko soldata minimoa erreferentzia gisa hartuta, Euskal Herrian LGSaren zorua egon beharko zukenetik 21% berago dago. Eta honek soldata egitura osoa debaluatzen du. Soldata egitura osoa, ez bakarrik 1.500 eurotik berako edo bera daudenen soldata. Horretarako gizarte segurantzako erregimen orokorrean eta etxeko langileen erregimenean dauden langileak hartu dira kontuan eta adierazi dutenez, lanbide arteko gutxieneko soldata propioa ezartzari uko egiteak Hego Euskal Herriko milaka langile zuzenean kaltetzen du. Langile horien ezaugarriak aztertzera jotzen dugunean, bereziki zaurgarriak diren kolektiboak agertze zaizkigu argazkian. 240.000 langile horien 2 heren emakumeak dira. 1.500 euro baino gutxiagoko soldata duten langileen 3tik 2 emakumeak dira. Hori da zifra borobila. 160.000, 166,81. Gazteei eta langile migratuei ere eragiten die LGSaren aferak eta argi utzi nahi izan dute arazoa ez dela dirua. Zentzu horretan, Lab sindikatuak dio lanbide arteko gutxieneko soldata ezartzeko gaitasuna izatea estrategikoa dela. Aberastasunaren banaketa ekitatiboago bat izan dadin, langileen prekarizazio eta pobretzeari mugak jartzeko, eta azterketan agerian geratzen diren arrakala matxistak, arrakala arrazistak eta adinagatiko arrakalak murrizteko neurri garrantzitsua da. Eta era berean gogoratu du, hainbat izan direla Euskal Gehiengo Sindikalak martxan jarri dituen iniziatibak eta guztiei itxi zaiela atea, horregatik deitu dutela greba orokorra martxoaren 17-ako. Hego Euskal Herriko medikuak greban daude Espainiako Osasun Ministerioak proposatutako estatutu markoaren aurka. Uste dute testuak ez dituela behar bezala jasotzen haien lanbaldintzak, erantzukizunak eta berezitasunak eta estatutu propio bat aldarrikatzen dute. Greban daude Hego Euskal Herriko medikuak Espainiako Osasun Ministerioak bultzatutako estatutu markoaren aurka.
Langileen ustez testu propioa merezi dute. Izan ere ez daude ados estatutu markoak hartu duen norabidearekin, eta Espainiako osasun sistema nazionaleko profesionalen lan baldintzak arautzen dituen neurriekin. Haien berezitasunak eta erantzukizunak aitortuko dituen estatutu propioa aldarrikatzen dute. Urtarrilaren 26an Osasun Ministerioak eta hainbat sindikatuk akordioa lortu zuten estatutu markoaren lege aurre proiektuaren testua onartzeko. Baina medikuen greba batzordeak ez zion oniritzirik eman, kolektiboari buruzko kapitulo bakarra jasotzen zuela arrazoituz. Alberto Martínez Eusko Jaurlaritzako osasun sailburuak berak publikoki plazaratu du estatutua sakon birnegoziatzeko beharra, kolektiboaren espezifikotasuna aitortzeko eta euskal eskumenak errespetatzeko. Astelehen honetan ekin diete mobilizazioei Donostian eta ostiralera arte luzatuko dituzte, gainontzeko hiriburuetan egingo diren hitzorduekin. Hala ere, aurten beste 4 asteetan ere protesta egingo dutela jakinarazi dute. Peru Abarrategik irabazi du Arabako Bertsolari Txapelketako 17. edizioaren lehen faseko 2. saioa Laudion. Horren bestez, Aramaioko final aurrekoan aritzeko txartel zuzena eskuratu du. Peru Abarrategik eskuratu du Aramaioko final aurrekoan aritzeko txartela pasaden igandean, otsailaren 15ean Laudioko kasinoan jokatutako saioan nagusitu ondoren. Arabako Bertsolari Txapelketaren 17. edizioaren lehen faseko 2. saioan, Manu Bendala, Andere Arriola Bengoa, Aitor Ugarte, Egoia Mabizka, Ekaitz Samaniego eta Peru Abarrategi aritu dira lehian. Bakotzak 13 bertso puntuagarri kantatu ditu. Ariketa guztiak amaitu ostean, Abarrategik 240,5 puntu bildu ditu eta horren bestez final aurrekoetarako sailkapena lortu du. Saioa Irati Martínez Izagak aurkeztu du. Lehen fasea 3 saiok osatzen dute, Oionen jokatutakoa, Laudiokoa eta hurrengoa Izarrakoa. Azken hori otsailaren 21ean jokatuko dute Herriko Kulturetxean. Oiongo saioan Aroa Arrizubieta Gasteiztarrak eskuratu zuen garaipena. Ondoren final aurrekoak Dulantzin eta Aramaion jokatuko dituzte eta finala Gasteizen izango da martxoaren 28ean. Guztira 18 bertsolarik hartuko dute parte aurtengo txapelketan. Gaurkoan bularreko minbizia izango dugu hizpide platoan. Emakumeon artean intzidentzia altuena duen minbizia da eta gainerakoetan bezala prebentzioa ezinbesteko ardatz duena. Eta guzti honi buruz hitz egiteko, Bizkaiko minbiziaren aurkako elkarteko 2 kide gonbidatu ditugu gaurkoan, Ester Alvarez, psikologia arduraduna, eta Ziortza Berriote Agortua, paziente ohia eta egun voluntarioa elkartean. Eguerdion bioi, mila esker, gonbidatena onartu izanagatik. Hori, minbiziaz mintzo garenean eta emakumeak hizpide ditugunean, bularreko minbizia burura datorkigun lehena, eta okerez banago, oraindik ere egun Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan ohikoena dena da emakumeen artean, ezta? Bai, hala da. Bai, egia da burura etortzen zaiguna da, normalean minbiziari buruz hitz egiten dugunean bularrekoa, eta batez ere emakumei buruz hitz egiten dugunean, ezta? Edatuak duela 2 urte, ia 15.000 paziente diagnostiko berriak izan ziren urtean, eta horietako ia erdia emakumeengan izan ziren. Eta horietakoak 130 bularreko minbizia. Beraz, kopurua importantea da. Zure kasuan Ziortza, duela urte batzuk detektatu zizuten bularreko minbizia, nolakoa da diagnostiko prozesu hori? Bai, orain dela 10 urte detektatu zidaten, eta izan zen, ni ez nuen hasieran ezer sumatu, izan zen ohiko azterketa baten, horregatik dira garrantzitsuak, azterketa horietara joatea. Eta han igarri zuten zerbait zegoela ondo, eta nila ikusi nuen medikoaren aurpegia. Eta hori izan zen, azkenean buruak ematen dizu, buelta pilo bat, baina egia izan zen nahiko azkarra. Behin detektatuta, frogak doaz bat bestearen atzean, eta diagnostikoa nahiko azkar eman zidaten. Lehenengo dira froga, baina gero egin behar dizu gamografia, jakin behar duzu zein den noiz arte dagoen, ez da. Eta buruan daukazu 1000 galdera zaude sokean, baina
Hori esan behar dizun, sentsazionalismoan sartu gara, baina hasieran xoka izango dela, halako berri bat ematen dizuenean buruak ez dola reakzionatuko hitzeiekin. Gunea da oso gogorra. Ez dizut esan, gunea da oso gogorra, eta, bueno, ez dakizu momentu horretan, esaten dizunean medikuak, esaten dizunean binbizitza, ja, ni geratu nintzen, egia esan, da mundua, sensazioa da mundua gelditzen dela. Bai, gelditzen dela, eta buruan, utzik daukazu burua, lehenengo momentuan. Burua utzik daukazu eta esaten duzu, ez duzu entzuten bez. Esaten duzuten minbizia eta dago momentu bat esaten duzuela, ez dute entzuten bez. Gero, poliki-poliki ja, etortzen dira emozioak. Beldurra, haserrea, amorrua baita, zergatik niri. Eta, gero ja, pizkanaka digeritzen zoaz. Baina bai da lehenengoko momentua gogorra da. Ziurgabetasuna. Bai, ez dakizu zer izango zen aurretik, ez da. Eta prozesu edo bide horretan zer nolako garrantzia dauka inguruak, hau da lagunek, senitartekoek, familiak, zer nolako papera dute eta nola jokatu dezakete? Bai, esan, funtsezko. Oso garrantzitsua da, bakarrik ez hau dela sentiaraztea. Hau, gaixotasun honekin azkenean, daude momentu batzuk zaudela, emozionalki apurtuta. Eta ez daukazu indarrik. Emozionalki ez da fizikoki. Orduan jakitea, norbait daukazula hor, epaitu gabe, epaiketarik egin gabe, zuri laguntzeko prest, zuri entzuteko prest, azkenean niretzako da, funtsezkoa. Funtsezkoa, bakarrik ez zaudela jakitea. Askotan agian baita ez jakintasuna dago laguntza prozesu horretan, ez digute erakutsi nola zaindu eta nola lagundu alako prozesu batean. Egia da, hala da, ez gara jaiotzen jakiten denetarik. Eta normalean horrelako gauza baterako ez gaude prest. Baina ikasi behar dugu eta, epaitu gabe esan du ziortzak, ez? Argi baldin badugu ez dakigula, nola egin, zer egiten dugu ez dakigunean, galdetu, begiratu, beti esaten dugu, hor ondoan jarri, begiratu, entzun, eta ez bat asmatzen zer behar duen pertsona galdetu. Baina, gauza da, normalean ondoan daudenak ere, beraien prozesua ere badute, norberak bere prozesua eta bere denborak eta bere beharrak. Eta batzutan beharrak, zuk eta nik behar dituguna desberdina izan alda. Beraz, zelan egiten dugu. Hasieran, barrurantz begiratu behar dut, ni familiar bezala, eta pentsatu behar dut. Honek zer suposatzen duen niretzat, nik zer behar dut, baina ondoan daukana eta diagnostikoa daukana suposatzen da momentu honetan pertsona vulnerableagoa dela, eta orduan besteak zer behar du. Eta ez badakit galdetu, hori beti da oharra, ez badakizu galdetu. Eta errespetu asko, baimena eman, eta ulertu prozesua dela. Eta pizkanaka zuk egingo duzu zure prozesua, nik nirea, eta bidetik ziurraski elkartuko garela, baina denborarekin. Horrez gain, halako laguntza sare horiez gain, badaude baita kanpo baliabideak ere, zuen elkartearena kasu, zer eskaintzen duzu Bizkaiko minbiziaren aurkako elkartetik, bai paziententzako eta pentsatzen dut familientzako ere baliabideak izango dituzuela? Ni nagoenez, hemen, arreta psikologikoa hitz egingo dut, baina hori prozesu emozional horretan, beldurretan, emozio guzti horietan laguntzeko, ez, prozesu hori egiten. Baina gero arreta soziala ere badago, programa importantea da, ze behar asko sortzen dira eta batzutan ez dakigu nora joan, non topatu aldugu laguntza, adibidez, ez dakit, dependentzia gestionatzeko edo inkapazitatea edo segurtasun sozialarekin zer egin behar dut, informeak prestatu behar dut edo orientazioa beraiek ematen dute edo batzutan laguntza
baita ekonomikoa ere kasu batzutan, edo ensaio batera joan behar duzu, ez dakit Bartzelonara, eta nola egiten dut, laguntzen dute antolatzeko, non geratuko zara, eta laguntzak ere badaude gauza askotarako. Orduan, zerbait behar badut, eta ez badakit nola edo non galdetu gizarte hori gure lankidei. Gero, 3 programa berri daude eta ikusi, elkartearen asmoa da entzutea, pazienteari entzutea eta hortik esan dugunez, guk ere entzuten dugu eta horrela ikusten dugu ze beharrak sortzen dituen gaixotasunak, ez da? Eta azkenengo urtetan ikusi dugu fisioterapia zerbitzua, ariketa fisiko-onkologikoa, nutrizioa oso importanteak direla, ez? Zuk aipatu duzu gorputza, bai, minbizia gorputzean sortzen da, eta horrek burua edo emozioak berarekin eramaten du, baina gorputzean tratamenduak aparte gauza asko gertatzen dira, eta gorputza, gure emozioa eta gure gorputza zaintzen badugu, gauzak hobeto joango direla, ez? Horregatik martzan jarri dugu zerbitzu hauek gorputza ere ez bakarrik sendatzeko, baizik eta zaintzeko. Elkarrizketaren batean zuk ziortza esan izan duzu, oso lagungarri egin zitzaizula zuri, elkartetik jasotzen zenuen laguntza, bertan zaudeten, orain zure voluntario zara, baina bertan zauden voluntarioena, ez da? Bai, egia esan, orain dela 10 urte, izan nuen babes, bereziki babes emozionala. Eta hemen egongo da, hemen dago Ester izan zen, nire psikologikoki lagundu ninduena, egon ginen, terapia talde baten, eta izan zen niretzako oso garrantzitsua azkenean, ikusten duzu, zure bezalako, zure egoeran, neko antzerakoan dauden pertsonekin ere, daukazu hor, ikusten duzu ezarela bakarra, ez da, hori sentimentua apurtzen duzu, ezarela bakarra, zaude, hori beste jende batzuekin. Gero, ere bai, ikusten duzu emozio horrek aserretuta, zaude, ere bai, aserrea, beldurra, eta danak normalak direla. Jende horrek ere dituztela, dira emozio normalak. Dira azkenean, gertatzen direnak, ez da? Eta gero ere bai, espazio bat. Espazio, ezakit, seguru bat, hitz egiteko. Azkenean, askotan, gaixo batek igual bere familiari ez dio dena kontatzen. Ez dio dena kontatzen, azkenean ez duzulako kezkatu nahi. Eta hor daukazu, babesari bat, babesleku bat kontetzeko dana, eta gero baita ere ikasi alduzu. Azkenean, pertsona bakoitzak kudeatzen du gaixotasuna era desberdinetara. Eta askotan, batzuk esaten dizute, euren erramientak ere bai, ikasi alduzu horretatik. Eta orduan niretzako izan zen oso lagungarria, eta Esterek izan zen justo. Bai. Bai, lanean, urte bat eta erdi, 15 eta oso gustora egin genuen, bai, oso gustora. Azkenean, taldean kudeatze horrek lagundu egiten dizu, baita zure emozioak ere prozesatzen, ez da? Bai. Eta orain, esan dugun bezala, zure bazabiltza jardunean elkarte barruan ze ekintza ekimenetan hartzen duzu parte. Edo ez duzu hartzen parte luzena. Bai, asko egiten du. Hasiko naz, azaltzen, albadutan azaldu. Alde batetik ospitaletara joten gara, ospitaletara joten naz, eta egoten gara pazientekin. Batzutan askok behar baldinte entzutea, bakarrik eurekin egotea eta entzutea. Beste batzuk ez dutan hitz egin, eta azkenean hori espertatzen dugu. Eta gero bestaldean ere bai, aprobetzatzen dugu ere esateko, elkarteak doainik eskaintzen dituen zerbitzuak ere bai. Orientatzea, askotan ez dakigu zer daukagun eskura, eta garrantzitsua da jakitea. Hori da. Gero beste alde batetik ere egiten dugu laguntza logistikoa. Askotan pazientei igual tratamendutara eramaten ditugu. Eta, jende asko ere bakarri dago. Eta ez daukan, laguntzen dugu zita medikuetara ere bai, akonpainamenduak etxean baita, eta askotan tramite batzuk ere egitera ere bai,
Eta gero baita ere daukagu akonpainamenduak etxean, hori komentatu dut, gero ere bai parte hartzen dut kanpainetan, prebentzio eta sensibilizazio kanpainetan, eta pasan astean egon gara baita ere beste proiektu baten bai izan da emakume eta neskatzaren zientziarekiko eguna, 11 izan zen, oitzaiak 11, eta joaten gara beste ikertzaile voluntarioekin, elkarteko ikertzaile voluntarioekin, joaten gara ikastetxe desberdinetara. Eta eurek azaltzen dute, baita ere elkarteak finantzitzen ditu, ikerketa proiektu asko, eta eurek azaltzen diete, ikasle guztiei zertan datzan, proiektu hori. Eta, gure helburua da, azkenean ikasleak minbiziarekiko kontzientzia izatea, eta baita ere, ikustea, ikerketaren garrantzia, ez da? Garrantzia. Eta, azkenean, ikerketari esker, badakigu, bizi iraupen asko onditu dela ere, bai. Horretan gauz. Ekimen sare, zabala. Eta orain ja, daukagu proiektu berri bat. Da ere bai, pazienteari ere bai, ahotsa ematea. Ez da, eta horretan gauz da proiektu berri bat, ez da, Ester? Bai, oso, hau bai dela, dana da importante, ez, ikerkuntza nola ez, baina pazienteari edo familiarrari ahotsa ematea, izugarri importantea iruditzen zaigu, ez, nik hitz egin aldut profesional bezala, baina eske eksperientzia honetaz gehien jakiten duena eta sortzen dituen beharrak edo, ez, esperientziaz hobeto hitz egin alduena, pazienteak dira, ez, hemen, ahotsa ipintzen, edo, ez dakit, ospital batean humanizazio komitean, edo beste arlo askotan, jakiteko nola egin aldugu. Bueno, ikerkuntzan ere bai, duela bost urteia, hasi ziren pazienteak elkarteak ematen dituzten beketan, bekak ere, hor proiektuaz aztertzen dituzte, eta beraiek ere esaten dute hau hobeto, bestea, eta gero diru laguntza emateko. Orduan, arlo guztietan pazienteak eta profesionalak eskuz denon artean hau errealitate zail hau transformatzen edo hobetzen saiatzen. Denbora amaitzen ari zaigu, baina mezu motz bat minutu erdian zerbait esaneko bazeniote hori emakume bati diagnostikoa egin jaso berri du, arduratuta dago edo zaki zer egin zen mezu bidaliko zeniokete emakume horri. Azkar egingo dut, ni emozioak normala dire, sentituko direnak, ez dela orain indartsua izan behar, bera, azkenean laguntza eskatu beharko luke, eta gero baita ere, aurrera egitea posiblea dela. Eta, aurrera egitea posiblea dela, eta gero baita, bere burua eta gorputza entzutea, eta, orain naiz eta dena ilun ikusi, poliki-poliki argia ikusi aldala. Poliki-poliki, pizkanaka. Eta elkartean gaudela laguntzeko prest. Mezu honekin, Ziortza Ester, eman duzen mezu honekin, amaiera emango diogu elkarrezketari, mila esker gurekin hitz egiteko tartea hartu izanagatik bioi. Zuei baita espazio emateagatik. Eskerrik asko. Zure. Gaurkoan, Goxuan Salsa taldearen hiriburuzagia bestearekin emango diogu amaiera albistegiari. Gogoratu Amaikaren webgunea eta sare sozialak eskuragarri dituzuela, informazioa zabaldu nahi izanez gero. Bihar izango gara berriz ere bueltan, mila esker zuen arretagatik eta ondo izan. Arresiak inguratuta paperezko Ciudadela. Arresiak inguratuta paperezko Ciudadela. Sobre batan herida, cayó bat biztan duela. Sobre batan herida, cayó bat biztan duela. Arantzadin ziesta du egiten gamazok edo nola. Arantzadin ziesta du egiten gamazok edo nola. Bueltan zekotan daude, Zamur jota milio mola, bueltan zekotan daude, Zamur jota milio mola.